Hemen gaude, Eusko Alderdi Jeltzale bezala, pentsatzen dugulako herri honek hasi eta bizi duen garai berri honi jarraipena eman behar zaiola, urrats sendoak emanez. Berriro diot, giza eskubideen errespetutik abiatuta, bakea eraiki eta konponbideak eta akordioak lortu. Pentsatzen dugu guk ere alderdi bezala badaukagula zer egina, baina bakoitzak berea. Guretzako urrats handia da eta ez genuke helburu izatea nahiko, baizik eta abia puntu. Eta alde horretatik esan behar duguna da, Espainiar estatuaren partetik ikusten ari garela ez duela. Ez bake, ez demokrazia, ez askatasunik gure herriarentzat, Euskal Herriarentzat. Publikoki eskertu nahi dut arduradun politiko eta sindikal guztiek erakutsi duten jarrera. Jarrera eskuzabala eta arduratsua izan da eta egoera berezi eta zail batean jokatzen jakin izan dute guztiek. Horretan azpimarratu nahi dut guztien jarrera, bereziki ere EAJ-ko, EBB-ko presidentearen jarrera. Lortu dugu gauza importante bat, PP-ren inboluzioaren kontra, gu pentsatzen dugu mobilizazioa dela bide bakarra Euskal Agenda aurrera eramateko, bai agenda normalizaziorako eta bai agenda kontu politikoetarako. Urte berri bat hasten dugu traba guztien gainetikan, herri honetan presoen eskubideekin dagoen konpromisoa adieraziz, herri honetan presoen auzia konpontzeko dagoen gogoa zenbatekoa den erakutsiz eta gobernuak jarritako oztopo guztien gainetik presoek eman duten urratsa baloratuz eta urrats hori aurrera eramateko herriak asmoa duela erakutsiz. Horrekin batera, argi dago atzo Euskal eragileak herriak eskatzen zuen eta benetan herriak merezi duen erantzuna adosteko gai izan ginela. Irreversiblea izango da gaurkoa herriak hemen batu garenei bide honetan urrats berriak ematera behartzen bagaitu. Eta horrela izango da, babesa adierazeaz gain, presioa egiten badigute akordio berriak lortzeko, akordio berriak konpromisoetan konkretatzeko eta aurrera egiteko. Bilboko kaleak Euskal Herriko nahi eta beharraren isla dira. Euskal Herriko gizarteak, Euskal Herriak bakea eta normalizazio politikoa behar du, azkar behar du, pausoak ematen ari gara, gaurkoa pauso garrantzitsua da eta aurrerantzean ere pauso garrantzitsuak eman beharko ditugu. Aralartik azpimarratu nahi genukena da, gaurko manifestaldi honetako batasuna posible egin dutenak direla manifestazioaren beraren leloak. Lehendabizikoa giza eskubideak, eta horrekin batera akordioa eta bakea. Eta momentu honetan baita ere oroitzapen bat izan atxilotuta dauden persona guztientzat eta espetxe politikaren aldaketa aldarrikatzeko. Oso pozik gaudela gaur hemen egotea, ikusten dugunako aspalditik badirela 15 urte, olako argazkirik etzela egin, denak elkarturik, eta Euskal Herrian aurrera ere maiteko. Eta argazki horretan dauden guziei mezu bat da, ez dezala gelditu argazki batean, baina abiapuntu bat, hemendik aurrera Euskal Herria askatua, soberanista eta azkea izateko bakean. Bakearen eta giza eskubideen aldeko martxa historiko honen balioa nabarmendu nahiko genuke. Uste dugu da guztiz bere, hemen gauden alderdi politiko eta sindikatuen siglen gainetik gaurko benetako protagonista Euskal Gizartea dela. Euskal Gizarteak behin eta berriz ere demostratu duelako, ez dagoela eta ez dela ongo inolako oztoporik herri honek abiatu duen bidea jarraitzeko. Bueno, Ramon, pentsatzen dut egun hau berezia izango dela zuentzako. Gugo betza bai. Guke semiek eta rekusen bitartien oso bierrezko babarrez. Aurrene premina guztiek eta aurrera eskatzeko oso preminaskoa. Eta gaur asteburu bakarra da Espainiako errepideak Euskaldunetatik utzi geratzen direla. Gaur ez dago bisitarik. Bueno, bai, gaur ez dago bisitarik. Da aurepe, neiko edekie, gaurko egunien, bisitak gabe geratu, baina guk, auren alde, lain guztio egiten dugu.
Pues hemos venido distintos compañeros y compañeras de distintos puntos de Castilla, en particular de Vallecas, de Móstoles, también de Valladolid y de otros puntos de nuestro país. ¿Qué le puede aportar Castilla al País Vasco? Mucho. Pensamos que mucho, no solo solidaridad, sino que también pensamos que la solución política y dialogada de la cuestión vasca pasa por lo que los castellanos y las castellanas también podamos aportar. Y en concreto, medidas a aportar o que podamos realizar, el hecho de estar aquí creemos que es un paso importante, y el hecho de dar a conocer que las gentes que aquí sufren no son violentos o terroristas como tratan de hacerlos ver, sino que son gentes de paz y gentes que lo que tratan es de abogar por la justicia social y la soberanía para su pueblo. Bueno, eta zuen arrazoi nagusia gaur onat Bilbora etortzeko zein izan du da? Presoen arrazoi dazkabienak dispersioen kontra eta gauza egin. Eta gero aparte aurrerago etorbaltzarien jende asko, oain egin duten txaputzo honekin, oain diken gehiago. Ez dago deretxoek ekin nahi den gauzak egiteko. Bueno, erraten dute gaurko manifestazioa historikoa dela, EAJ ere batu egin delako manifestaziora. Horren inguruan zuek zer pentsatzen duzue? Garrantzizko ematen du horrek, ja behin betez elkarrezen denok, abertzale guztiok, eskubilek, ezkerrak eta abertzaleak denok. Eta esperantza bat duzue, uste duzu Euskal Herrian urratsak emango direla? Segitzanko da, baina geldi nik uste dut horieko olako manifestazioa eta ikusita egun ematien burua zeratu beharko dutela, ikusita zer dago.